Aurtengo Durangoko azokan hainbat nobedade izango ditugu. Asteko bi gune berri izango ditugula, batetik atartea, arte ederrei begirakoa eta museoan kokatuko dena. Aurtengo edizioan ilustratzaile egingo diegu lekua bertan, hainbat erakusketarekin. Eta gero bestetik berbagailua, podcastei eskainetako gunea, hori Madalenako ermitan kokatuko da, eta bertan euskaraz ekoizten diren zenbait podcast zuzenean jarraitzeko aukera egongo da, eta gainera gero gure webgunean ikusgai egongo dira. Eta gune horietaz aparte, aipatzea ere, aurten iluntze eta gauetako eskaintza bueltatzen dela, ikuskizun bereziak izango ditugu, gaur eta bihar kontzertuak hautsenean musikan, platereunean, gaur lukiek eta ez, eta bihar mirua eta nasker. Eta gero bestetik, adibidez bihar iluntzean B-bandakoen errezitaldia izango dugu hautsenean literaturan, igandean baita ere Formol konpainiaren ikuskizun berezi bat, Gaua pelikularen emanaldi berezi bat, Bittor Kapanaga kulturgileari eskainitako ekitaldi bat. Beraz, ohiko 24 aparte, beste nobedade batzuk ere izango ditu.